Azken asteetan Ukraina eta Rusia artean gertatzen ari den gerran, edo beto esan da, Rusia Ukrainian egiten ari duen inbasioan, hainbat kontu gertatu dira, argi dago larriena dena pertsonen hilketa eta gainera gerra guztietan bezala modu oso tragiko eta oso hitzik gabe uzten digun moduetan. Dena den interneteko kontuetan ere gauzatxoak gertatzen dira gerretan. Kasu honetan, adibidez, Meta bere papera hartu du 200 akontu ezabatzen Errusiako Rusiako kontuak zirenak salatzen ari zituztela faltzuki erabiltzaile ukrainiarrak eta rusiarak ere azkenean konfliktuaren parte hori izaten da baita beste aldetik Ukrainiako soldatuen akontuak ere hackeatzen ari dituztela, konkretuki Facebooken ere Meta bere neurriak hartzen ditu, baina ikusten dugu ere gerra interneten egiten dela. Guzai honetan beste kontuei buruz egingo dugu, kontu positiboei buruz, egia da, aste honetan ez ditugula berri askorik izan, baina saiatuko gara beste gauzatxoak komentatzen eta teknologiaren munduan gertatu diren beste batzuk azpimarratzen sarean zehar honetan. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta teknologiaren kontu positiboetan, barkatu, Borjarbos, arratsalde. Arratsalde, niño. Es que justo azteko daukagun berria, Elon Musk buruz da, azkenean bere kontua ez dela teknologia, bai bere karrera guztia teknologiaren enpresak sortzen eta biagatzen pasatu dela, baina bere kontua ez da teknologia da, enpresak sortzea eta dirua irabaztea, basikoki. Hildo horretan, komentatu genuen pasaden programan, Twitterreko ia 110% erosi zuela, edo inorria zer esan gabe, eta orain beste 180% bila doa. Bai, hori da. Amerikako estatu batuetan Securities and Exchange Commission SECen argitaratutako inbertitzaileei bidalitako gutun batean Elon Musk Twitterren 100% erosteko prest dago, esaten du. $54,20 etsaitasuneko opa batekin, hau da, opa, ez dakizutrez. Bai. Opa hostil. Opa hostil, deitzen da. Hostil zergatik, bera, erosin nahi duelako, baina besteak ez dutela salduko nahi.
Claro. Baina, bueno, hau da, Musk konpainiak akziodun nagusi gisa parte hartuko zuela iragarri aurretik akzioek balio zutena baino ia 54 baino gehiago, eta Twitterko akzioek iragarki hau argitaratu aurretik balio dutena baino 38 barkatu baino gehiago. Hau da, presio nahiko interesgarria naiz eta presioa hori aparte utzi, jendea hor dauden barruan, Twitterren barruan dauden inbertitzaileak, ez daude momentuz oso eroso eskaintza honekin. Batez ere, ez kontu ekonomikoai buruz hitz egiten, baizik eta... Ez da razoi ekonomikoa. Elon Musk Twitterrekin egin aldituen aldaketei buruz. Hau da, momentu honetan Twitter daukan zuzendaritza eta posizioa gutxi gora bera inbertitzaile guztiei gustatzen zaie, ez dute aldaketan dirik izan azken urteetan eta bar, claro, begia da, Elon Musk eskaintza on bat egin dezakela momentu honetan, baina inbertsoreek ikusten badute Elon Musk, batez beste partea, hau da, inoiz ez saldu ez nahi duen parte hori ikusten badu Elon Muskekin zuzendaritzan aldaketan diak bere dirua galtzea, edo galtzeko arriskua suposatzen badu, esango dut, saiatuko dira beste inbertsorei esaten, eta konbentzitzen ez saltzeko azkenean guztion dirua pikutara joango delako, ez? Horregako zerbait. Bai, Elon Musk bere gutunean esaten du nire eskaintzarik onena eta azkena da, eta onartzen ez bada, akziodun gisa dudan jarrera berriz aztertu beharko nuke. Hau da, tiponek erosi ditu hainbeste akzioak, beste parteen akzioak ere erosteko eta Twitterren kontrola izateko, Twitterren kontrola ez badu eskuratzen, egingo duena da Twitterretik joan eta listo. Bueno, gutxo gora bera hau esaten du. Ez du hori esan, baina bueno, bai, imaginatu dezakegu hori dela beraren intentzioa. Baita ere esaten du Twitterrek aparteko potentziala duela eta berak desblokeatuko duela. Hori ja, nahi duzun moduan interpretatu. Gauza da... Twitter azkenean egin behar duena, edo bere erabiltzailek eskatzen dietena dela batez ere mezuak aldatzeko aukera izatea, txioak aldatzeko aukera izatea, ez du egin, eta azken boladen egin dituzten... funtzioa, Azken boladen egin dituzten esperimentu guztiak ez dira ondo atera. Beraz... Haintzaila da teknikoki? Ez da haintzaila. Osea, bere lana behar du, baina ez da haintzaila. Dirudienez, Twitter ere funtzionalitate hau jarri nahi du denbora gutxian, baina arpidetza sistema batean. Hau da, Twitterri ordaintzea 3-4 euro hilabetero, eta hor dauzkasun funtzio berrien artean, Twitterak aldatzea, Twitterak editatzeak editatzeko aukera izatea. Baina azken finean hori egiten ez badute, beste guztia, eske Twitter erabiltzen duen jendea ez du gehiago eskatzen, benetan. Ze egingo du Elon Musk bere potentziala desblokeatu. Ez dakigu, baina bai dakiguna da zer egingo dute beren konpetidoreak momentuz, baina momentuz daukate berak ez daukan akziodun banketea, orduan konpetidoreak deitu dezakegu, naiz eta sozioak beraz legezkoz esan da. Baina bueno, ohar batean Twitterrek inbertitzaileen eskubideen plan bat iragarri du Musk erosteko saiakera oztopatzeko. Plan hori inbertsioen munduan pozoitutako pilula bezala ezagutzen dena izango litzaketeke. Eta horrek esan nahi du Twitterren akzio asko askatuko lituzkela dauden akziodunek deskontuarekin erosi ahal izan ditzaten, aurkako erosketa egiten saiatzen ari dena izan ezik. Hau da, Elon Muskena izan ezik. Hau da, beste zenbat, ez dakit zenbat jendea akziodunak erostea presion batean ez badira Elon Musk. Hau da, agian gure aukera da Twitterren zati bat erosteko, deskontuetan dago.
Elon Muskek ez badu erosten. Zenbat nahi duzu, euniko 0,1 Hau da, bata? justiziero bezala, bai, egin dezakegu, nola esaten da, blockchain sistema bat, non gu gara milioi participazio baten milioidun jabeak, eta, claro, Elon Musk euneko euna lortu nahi badu, imagina ezazu, akzio bat ematen diozula munduko biztanle bakoitzeri. Borja, Munduko biztanle guztiak lortu behar ditu erosi, eta zu gainera erosten duzu akzio hori merke promesa batengatik, hau da, zuk erosten duzu akzio hori merke eta konpromesu hartzen duzu hori gero ez duzula salduko Elon Musk etortzen denean. Borja, pantailan jarriko dizut momentu honetan Twitterren balorearen $7. zenbakia 47,04 Bai. duela segundu gutxi $47 zegoen. Kontua da... Elon Musk esaten du 54,20 ematen duela akzio bakoitzetik. Hau da $6 gehiago akzio bakoitzetik. Vale, kontua da, zenbat akzio dauzka Twitter, osea, zenbat erosi behar dugu Twitterren kontrol esanguratsu bat izateko. Ez dakit, non esaten da zenbat akzio guztira dauka Twitter. Osaten du presioa, baina ez du esaten zenbat izan behar dituzu euneko eun izateko, ez? Average volume, market cap, buah. A ber, suposatzen da, zenbaki hau egiten badugu, ikusi daitekela zenbat akzio dauden. Ziur? Bai, direla 6 bederatzi milioi. Beitu operazio matematika hemen. Beste zero bat, ezta? Zati, Mamma mia. 47, ezta? Bai. Ba, gutxi gora bera dira, txomat, zero jarri ditut hemen, gutxi gora bera dira milioi eta erdi akzio. Bueno. Hau da, honen Twitterren... Hori ikusten duzun konpainaren balio osoa da $69 milioi. Horrelako zerbait. Orduan, zenbaki hauek egiten baditugu, ez dakit. Twitterren kontrol guztia izateko. 69 milioi akzio, 69 milioi pertsonengan sakabanatzen bada, hori da plan Orduan plana nagusia. Da, zu akzio bat erostea, ni beste bat, eta Mikel beste bat, eta beste bat. Vale. Eta gu guztiok gainera hartzen dugu kompromiso justiziero bat. Hau da, Elon Musk etortzen bada, berdin da, bueno, eske, erosi baduzu akzio hau, gainera, jakinda, $50 ze kontxo importa zaizu Elon Musk 80, pentsa zazu, 80 euro ematea, zure akzio bakar, oza, €30 irabazteagatik ez duzu pentsatuko errentagarriago direla zuretzako mas puteatea? Ba, bai. Bai. En fin, matematika horiek egiten dituzte azkenean akziodunek. Enpresanotan poterea dauzkaten pertsonek ez daukate akzio bat izango dituzte. Ba, 10% izateko behar dituzu 1.500 barkatu, 15.000 akzio behar dituzu. Orduan, 15.000 akzio behar badituzu, izango dela gutxi gora bera, Elon Musk gastatu duela Twitterren, 15.000, bera, suposatzen dut $40, bueno, 600.000 euro gastatu zuen Musk bere akzioak izateko. Gutxi gora bera, zenbaki handiak egin da. En fin, kontua da, ba hori, saiatzen ari dela Twitterreko kontrola izatea, eskuratuko du.
Ez, plana ja, bueno, guzti... Pikutara joan zaizu. Biribila etortzen da. Ez, gehiago irakurri dut eta ikusi dut nola konpainia baita ere akzio gehiago saldu nahi diola beren akzio dunei Elon Musk alde bat dera utzita, hau da, bere kapital soziala portzentaia beheraka jutea gidoi horrekin. Akzio gehiago emitituz. Bai, baina bueno, hori ja, ikusiko dugu, Administrazio kontseiluan egia da Elon Musk ez dela sartu. Agian ikusi duelako ze aurkituko duen hor barruan. Edo ez diotelako nartu. Claro, administrazio kontseiluan sartzeko, hasta donde yo sé, bakarrik ez da bere borondatea sartzeko, beste guztiek ere boskatu behar dute. Bueno, depende, a favor. Depende nola dagoen eginda enpresa hori, Bueno. Agian portzentai batekin ja daukazu zure eskubidea hor Errepresentazio zuzena izateko. Ni gogoratzen dut, beste goza bat da, baina Florentino Pérez Iberdrolarekin izan zuela gatazka bat nahiko berdina, ez dakit zenbat portzentai hartu zuen Iberdrolan, eta bai. Iberdrolakoek ez diote aukera emon suposatzen da beto bat jarri zuten Florentino Pérez hor administratibo kontseiluan ez sartzeko, eta ez dakit nola lortu zuten legezko estatutuak edo ez dakit zer suposatzen den bere aukera bai zuela horrelako portzentaia izan da. Bueno, dena den ikusiko dugu. Mundu empresariala. Bai. Ikusiko dugu egiten duen Elon Musk Twitterrekin, edo azkenean esaten badu, bueno, eske zitzaidan hainbeste interesatzen. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Begira ze motz gauden saio honetan, Europar Batasunaren berria bigarrena izango dela, eta azken aurrekoa. Hau da, lau berri dauzkogu komentatzeko gaur. Bai, oporrak direla, edo izan direla orain dela gutxi Aste ikusten da, Aste santu kriminala. Bai. Gure interesentzako. Ez dago asko, eta eskerrak emon Elon Muskeri ja bi programa eraman ditugu bere berriekin. Kontuei buruz hitz egiten. Bueno, Europar Batasuna aurpegiko errekonozimendu handia erabiltzeko prestatzen ari da. Bai, hori da. Gaur egun poliziak erabiltzen duen datu baseak, batez ere ATS markak eta DNA, badakizu ADN gazteleraz esaten den, erabiltzen du. Europako milioika herritarren baita ere aurpegiak sartzea aurre ikusten ari da. Datu multzo hori handi bat kriminala jasartzeko, berritu nahi dena, datu are konprometigarriago bat gehituz, direla noski gure aurpegiak. Odun, Europako Batzordeak pasaden urtearen amaieran iragarri zuen bere ekimena Prum 2 garren izenarekin, hori, plana da, herrialde kideetako polizia sistema horiek modernizatzea, batez ere Europol deitzen dela Europako poliziaren lan konjuntoa, eta baita ere Europako polizia nazionalak erabiltzen duen datu sistema bakoitza. Izan ere, aspalditik ari dira elkarlanean, kriminala jasartzeko partekatzen duten informazioan. Eta Wire deskribatuko hauen arabera, hainbat herrialdeek aurpegi azterketa sistema hori gehitzea eskatu dute. Beraien ustez, kriminalaren detekzioa hobetu beharko dela. Claro, arazoa edo gatazka hemen betikoa da, hau da, kriminalak edo susmoa daukagun pertsonek jarraitzeko edo haien datuak eskuratzeko, azken finean guztion datuak eskuratu behar dira. Orduan, sistema honekin guztion datuak jaso behar dira eta sistema honetatik nahi eta nahi ez guztiok pasatu behar gara. Orduan, zein da arriskua eta zein da ze babes ematen duen hau eta zein da arriskua edo bueno, azkenean datu babesen aldeko argudioak hau onartzeko edo baztertzeko. Bai, Europa
gutxienez Europar Batasunak zirudien hor bere kriterio nahiko logiko eta jasarrita zaukan, joan den urrian adibidez Europako Parlamentuak espazio publikoetan aurpegiak ikuskatzea, debekatzea eskatu zuen, orain arte baita ere Europar Batasunaren jarrera teknologia horren erabilera masiboaren aurkakoa izan dela. Hala ere, gauza bat da enpresek erabiltzea eta beste bat, legearen indarra erabiltzeko polizia erabiltzen duen base datuak erabiltzea. Claro. Proposaren berri honekin ja ez dago argi, edo hain argi Europar Batasuna erabilearen aurkakoa denik. Beti, arau argi baten pean, baina teknologia honek arazoa dauka bere erabile potentzialarekin eta erabilera maltzur batekin eginda. Gainera, kontuan izan behar dugu ere administrazio publikoak, polizia, epaitegiak eta horrelakoak ez direla akatzetik kanpo geratzen. Hau da, akatz bat gertatzen denean datu pribatuak manaetzeko kasutan, haiei ere gertaritzaik. Eta kasu bat kontatu aldizuet nire kasuan, prozedimendu judizial batean, esen nire datua izan, baina, imagina nire datua izan zela, dokumentu batean jarri zuten nire etxe bizitzaren helbidea, eta beste parteari eman zioten dokumentu hori. Beste parte hori ez du jakin behar non bizi naiz ni. Batez ere, nire kasua esen kasu oso larria, baina adibidez, genero indarkeriako arazoak edo gatazkak daudenean, beste parteari esatea non bizi den biktima, gian mugitu behar delako bere babesarako edo horrelako zerbait, kontu oso larria da. Orduan, baina dena den akatzorik gertatzen dira. Orokorrean zigor arloko epaitegi batean datuak beti izan behar dira, beti oso sensible tratatzen. Hori, errealitatean ez da gertatzen? Baina batzutan ez, akatzak gertatzen dira, guztioko izakiak gara, eta datuak tratatzerakoa, horrelakoak gertatzen dira. Claro, honekin ere berdin gerta daiteke. Ez da aitzakia enpresen eskuetan ez egotea datu hauek, esateko, ez dela eser gertatuko, beste gauza batzuk ere gerta daitezke. Dena den, prozesu hau, edo sistema hau, lehenik Europako Parlamentutik pasa behar da, ez da? Onartzeko eta bar. Bai, hori da. Oraingoz proiektu bat da, Europar Batasunak proposamen hori bozkatu beharko du, hau dela prun bigarrena ondo definituta dagoen arren, 2024an martxan jartzea aurre ikusten da, 93 milioi euroko aurrekontua duena, gutxi gora bera. Europar Batasunaren justifikazioa, da, kondenatutako susmagarrien edo delitugileen aurpegiko irudiak soilik trukatu daitezkela. Hala ere, susmagarri kontzeptua badakigu oso interpretagarria dela, erraza da azkenean hor abusuak egitea. 2021ko apirileko dokumentuak diotenez, Hungariak adibidez, 30 milioi argazkiko datu basea du, Italiak 17 milioikoa, Frantziak 6 milioikoa eta Alemaniak 5,5 milioikoa. Jadanik badauzkate datuak. Orduan, sistemak implementatzea, araudiak egitea, ez dago gaizki, gutxienez kontutan hartuta informazio hau existitzen dela eta tratatzen bada legeekin eta lege horiek ondo eginda badaude edo ondo egiteko aukera edo asmoa badauzkate, baina esango dugu aukera positiboa bat izango dela. Hobeto arau bat gaizki eginda, arau budik gabe egotea. Bai. Kasu batzutan araudia badago, hobe da, ez bada oso ona, baina hor egotea. Protagonista aldakutuko gara Google buruz hitz egiteko, haiek Apple bezala bere mugikorrak
konpontzeko aukera emango dutelako. Eta Samsung bezala, ja komentatu dugu pasaden programetan, Apple proiektu bat edo konponbide bere kabuz, erabiltzaia bere kabuz konpontzeko aukera emango zuela, baita ere Samsung, eta Google izan da azkena karro honetara igotzera, eta urte honetatik aurrera Pixel erako ordezko originalak erosi, izango dira, iFixedit.comen, partikularra basara edo baita ere konponketaren profesionala basara. Helburua da edonor bere pixela konpondu ahal izatera merkaturatzen diren edozein herrialdetan. Horretarako Google noski akordio bat itxi du ordezkapen originaletan iFixit bidez banatzeko. Pixel modelo guztientzako piezak izango dituzte, bi XL-etik aurrera, pantaiak, bateriak, kamarak eta bar, telefonoa konpontzeko behar diren ordezko piezak salgai egongo dira webgune honetan. iFixit gainera fama handia daukaduela urte asko, haiek bere gidak eta bere materiala sortzen dutelako produktu ezberdinak ikusteko nola konpondu daitezken, eta azken urteetan ere kit bereziak sortu dituzte aparatu diferenteak konpontzeko eta bar, orduan, haiek ja bere denda daukate eginda eta horregatik salduko dute elementu hauek haien dendan. Baita ere, haiek bere elementuak, pantaiak eta bar saltzen dituzte, adibidez, iPhoneko pantaiak ordezkatzeko edo horrelakoak. Hauek izango dira pieza ofizialak, originalak, eta ja besteak izan daiteke hirugarren enpresa batek egindako konponketak edo konponketa tresnak edo elementuak. Nahiko berrion bat ikusten badugu tendentzia hau, eta ja fabrikatzaile handiak igotzen badira esan dudan bezala moda honetara, ikusiko dugu, espero dugu ikustea, nola beste fabrikatzaileak baita ere aukera bat ematen dutela etorkizunean. Eta berrien atala, edo ohiko berrien atala bukatzeko beto esan da, komentatu behar dugu, Monkey Island sagan bideojoko berri bat egongo dela. Oraindik ez dugu ikusi, baina dirudienez ikusiko dugu, duela egun batzuk iragarri zen, ezustean, Return to Monkey Island, jokalariek gehien maite duten abentura grafiko baten itzulera, Ron Gilbert eta bere estudio Terrible Toy Boxerin esker, Monkey Island 2 LeChuck's Revengeren jarraipena, beste joko batzuen kanona baita ere errespetatzen duena. The Curse of Monkey Island kasu honetan, taldeak dio joko hau Monkey Island 2-ren amaiera azalduko duela. Ni ez dudana jokatu? Kontua da... Kontuz spoilerrekin. Kontua da... Ez du jokatu ez da bat, ez da bi, lau zati daukala Monkey Island saga, lehenengo biak Ron Gilbert egin zituena, beste biak ziren sortzailearen parte hartzearekin egin. Orduan, sortzaileak saga hau hartu denean, esan du, egingo dugu hirugarren partea berriz. Monkey Island point and click deitzen diren joku batzuk dira, non, aventura grafikoak, non jokatzaileak hautatu alditu hainbat elementu hoietan akzioak egiteko edo historian zehar erabiltzeko, eta horrekin aurrera joan zaitezke, historia ezagutzeko eta irla horretatik joateko. Berri hau kuriositatearekin etortzen da, zen eta Ron Gilbert iragarpena egin zuen apirilaren lehenean, April Fools deitzen den egunean, badakizu jokoak eta bromak egiten diren eguneak, eta ez duzu serio hartzen ezer, broma bat kolatzen dizute, eta berak esan zuen ia zela konturatu hori egingo zuela,
baina gero ja pentsatu zuen, eguna propos bat da hau egiteko. Lehenengo eta behin kontatuko dut, eta gero ja, ea jendea sinesten duen edo ez, eta azkena esango dut, egia zela. Hau da, metabroma bat egitea. Broma bat, baina ez. Sinesten badute ondo, ez badute sinesten, ondo baita. Eta berrezkarretan sartuko gara, beste kontu batzuk formatu txikian komentatzeko, adibidez, $6,000 baino gutxiako eskaintzen ari dutela Jack Dorseyren lehen txioko NFT-aren enkantean. Bai, joan den urtean Twitterrek argitaratutako Jack Dorseyren lehen txioaren NFT-a $2,9 milioi truke erosi zuen enpresari bat, eta enkantean jarri du 48 milioiko hasierako prezioarekin, baina $6,000 geratu da, $6,000 beherako eskaintza. Lortu du urte bete geroago. Sina Estabik deitzen dela Bridge Oracleren zuzendari exekutibo hau, joan den astean iragarri zuen historiako lehen tweetaren NFT-a saltzeko asmoa zuela, eta gaur egun, haren jabea da, iazko martxoan Jack Dorseyk bera saldu ondoren. Estabik ziurtatu zuen lortzen zuen kopuruaren erdia ongintzako erakunde bati emango ziola, hau da, $25 milioi, gutxienez, 50 milioi lortuko zuela onartuz. Enkartea joan den aste azkenean, apilaren 13an, itxi zen 7 eskaintzekin, eta horietetik altuena, $277 ingurukoa izan zen. Hala ere, saltzaileak dio proposamenak onartzen, jarraitzen duela, naiz eta geroago jaso. Ez du bere dirua berreskuratuko, tipo pobre honek bere $3 milioi desagertu ditu. Bueno, ez ditu desagertu, Jack Dorsey lortu ditu, ez? Bai. Non zen jabea, Jack Dorsey. Edo A Twitter. ver, jabea baino sortzailea. Sortzailea, bueno. NFT hori, sortu bai, zuten sortzailea, no? Jack Dorseyren poltsikoan bukatu du. Edo. En fin, beste berri bat, Microsoftek ransomwarean espezializatutako LZ Loader sare ziberkriminala desegiten du. Bai, Microsoften krimen digitalaren unitateak Z-Loader izeneko delitu boten sare bat desegin du. Sare honek malware teknika erabiltzen zuen datuak lapurtzeko eta estortzioa ekiteko enpresa, ospitale, ikastetxe edo erabiltzaile partikularren gailu informatikoak infektatuz. Microsoften Georgiako iparraldeko barrutirako estatu batuetako barrutiko auzitegiaren agindu judizial bat lortu du Z-Loaderren talde kriminalak azteko, kontrolatzeko, eta bere bot sarearekin komunikatzeko erabiltzen zituzten 75 domeinuen kontrola hartzera albidetu diona. Bai, azkenean hori izan dela nagusiena, hau da, ez bakarrik joan dira epaitegietara joatea pertsona horiek prozesatzeko, baita domeinu horien kontrola Microsoften eskuetan egotea beste inork ez berrerabiltzeko kontu berdinetarako. Azkenean ransomware horietan egiten dena da ordenagailua enkriptazio sistemekin blokeatu eta enkriptazio sistemekin datu horiek ez gaitzea eta erabiltzaileari eskatzea diru bat kantitate bat datu horiek berreskuratzeko. Hori Microsoftek lortu duena. Eta azkenik aurkitu dituzte 6 app Androidetarako antivirusek simulatzen dituztenak, baina malwareak direnak. Bai, Checkpoint Researcheko ikertzaileek 6 aplikazio aurkitu dituzte Google Play Storen, denda digitalean, hoiek bankuko malwarea zabaltzen dute erabiltzaileen kredentzialak lapurtzeko antivirus bat simulatuz. Googleen denda aurkitutako 6 aplikazio hoiek Sharkbot izeneko malware bat zabaltzen dute. Horren bidez, zibergaizkileek Androiden ezabiltzaileen kredentzialak eta banku informazioa lapurtzen dituzte. Orduan kontu zibili, zer deskargatzen dutun zure kasuan ez zinigo, baina Android ez daukadarako Android eta ez dudarako ez naiz voltatuko, ni konbentzituta nago, bide bateko Tim Cook erosi zaitu. Erosi ez dakit, niri produktua ona iruditzen zait, orduan horregatik erabiltzen dut, konbentzituta gainera, orduan, ez dut uste bueltako bidea egingo dudanik. Titulol.
Eta izenburu hori aurrera, atzera utziz, titular bezala ematen du, Inigo Sendino, ez naiz Androidera bueltatuko. Titulol, nire kasuan, kasu honetan, ni ezagutzen ez dudan berri bat komentatuko dugu, nire erreakzioa zuzenean ikusi adizateko. Eta berri hori, aste honetan Borja Arbosa zein da. Berri honen protagonista Google da, Inigo. Kasu honetan astelenean salaketa bat aurkeztu zuen Kamerungo Nxe Noel Zeren aurka, izena ja bere gauzak. Bai. Bere zerbitzu baldintzak urratzea leporatu zion, konkretuki bere plataformak txakurkumeen iruzur eskema batean parte hartzeko erabili zituelako. Hau da, saiatu fraude bat egiten eta bere zerbitzuen bidez txakurkumeak saldu, baina gero ez zeuden txakurkume horiek. Ez zituen bidari, ze zerbitzuaren bitartez konkretuki, iragarkien bitartez edo horrelako zerbait, ez que Google ez dauka dendarik, ez? Ez, iruzurra adineko pertsonez baliatzen zen batez ere, belarri eroriko lagun maitagarri hauek bidaltzeko promesa faltsuarekin eta hainbat trikimailu erabili zituen, ala nola lekukotza faltsuak zituzten txakurra saltzeko webgune faltsuak eta txakurren argazki erakargarriak, baita faltsuak ere, argudiatzen denez pertsona honek banakako elkarrizketen bidez manipulatu zituen bere biktimak, inoiz iritziko ez ziren txakurkumeengatik dirua bidaltzera behartuz. Baina ze zerbitzu erabiltzen zuen Googleko zein zerbitzu iragarkiak. Akontuak, Googleko akontuak, Gmail eta Google Voice hor komunikatzeko bere biktimekin eta baita ere eskatzeko ordainketak. Eta horrek da Googleek jarri duena bere salaketan. Bale, orain ulertu dut. Ondo hori salatzea ondo dago, ez dakit. Bakoitza salatzen du bere gauza, Microsoftek salatzen du crypto ransomware nahi duzuna. Ransomware ez dakizer. Eta Google salatzen du txakurkumeak saltzen dutela beren zerbitzuekin. Bakoitza berea. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Zuren mezuen zain gaude ohiko bideetatik, entzun dituzuen bideetatik. Baita, Borja Arbosaren bueltaeraren zain gaude, bera gaur hemendik joango dela, baina bi aste barru berriz egongo dela gurekin berriak komentatzeko. Eskerrik asko, Borja, eta hurrengora arte. Horrela izango da, Inigo, eskerrik asko, eta entzule guztioi, ate horretatik jungo naiz, baina berriro ere bueltatuko naiz mikrofono honetara. Zein atetik? Hori, bai, bideoan ikusten dena. Hori da. Eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egiten duen lanagatik, eta irratietan dauden podcast, ekoizpen eta teknikari taldei haien lanagatik. Podcast formatuan gaude sareanzehar.eus webgunean, baita ere iTunes, Spotify, iVoox eta hoietan gure aurreko eta hurrengo programak entzuteko, eta baita ere Twitterren komentatu dugun bezala. Eskerrik asko zaio entzutegatik, eta bi aste barru teknologia gehiago hemen Sarean Zeharen. Agur!